Denbora. Zer ari dira egiten? Tambolina jotzen, tamborra jotzen. Jotzen bada, erantzunaren zati? Larrua jotzen. Larrua jotzen! Hori da! Bai, azkar xamar, azkar xamar. Asmatu zuen, Kati? Ongi, jotzen. Larrua jotzeko era asko dauz orduen. Era asko dago, eta perversio guztiak dira zinek. Ondo, ondo. Esate baterako, beste perversio bada, bigarren eroglifikoa ere asmatzea. Hala den, denbora. Zer egin du umeak? Kabi. Kakabi. Kakabi bialdiz. Kakabi aldiz. Kendu azkenengo putxketa, esan duzu lehenengo hitza. Ka, hori da. Ka. Eta umek askotan egiten dute, batzutan baita burutik bera. Hirugarren eroglifikoa, denbora. Zer egin zaitu? Metroa. Neugia. Itz sinonimo bat? Edo antzeko bat, sinonimo ez badere? Izaria. Ez? Tamaina, ez da gitu. Guzti horiek zer dira? Neugiak. Antzeko zerbait? Beste hitz antzeko bat? Ez dira neurriak, datuak dira, datu, lau zeuden, lau datu.